Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongetorri. Maiatzak 14 dugu gaurko astelena. Horrek esan nahi du gaur merkatu txikian lan eskaintza berriak izango ditugula. Gero ikusiko ditugu. Gaur gainera ere Iruñerriko hotxetan erreportai berri bat izango dugu. Pasa den asteburuan larunbatean bidezko merkataritzaren aldeko nazioarteko eguna izan zelako eta hemen Iruñan ere ospatu egin zen azoka batekin Sarasaten. Egun osoan zehar jarduera ezberdinak egin ziren jai giroan, baina beti bidezko merkataritza hori sustatzeko helburuarekin. Gero ikusiko dugu. Eta gaur ere bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Asier Gartzia etorriko da Arrazoiak plataformatik. Pasaden maiatzaren 5ean dispertsioaren aurkako eguna ospatu zen Iruñako Alde Zaharrean Arrazoiak auzo ekimenaren eskutik, eta gero Asierrek kontatuko digu zen olako eguna izan zen. Ondoren, Doneztebeko Erreka Kirol klubatik edo elkartetik judoko entrenatzailea den Noelia Ariztia izango dugu. Orain denboraldia amaitu baitute eta zen olako sasoia izan den azalduko digu. Ondoren, artearen ibilbidearekin amaituko dugu saioa. Orain maiatzaren 30 arte ikusgai dagoelako Sanduzelaiko Zibiboxean oleo pinturaz egindako erakusketa bat. Artistarekin egon ginen, elkarrizketatu genion, eta gero ikusiko dugu bai bere kuadroak eta baita zer komentatu edo azaldu zigun barkatu ere. Orain efemerideekin, gaurko efemerideekin hasiko gara. Gaurko bi efemerideak 20. mendekoak dira. Lehendabizikoa 1928 urtean gertatu zen. Urte horretan, Argentinako Rosario hirian Ernesto Che Guevara iraultzailea jaio baitzen. Bere abizenak dioen moduan, Guevara arbaso euskaldunak zituen. Guevara Arabako herri baten izena baita. Salto egingo dugu orain 80ko hamarkadara. 1986 urtean, Alemanian Gerra Dokumentuen Institutuak Ana Franken egunkaria argitaratu zuen eta. Hauek dira egunak utzi dizkigun titularrak maiatzaren 14ean, astelenarekin. Barkos lehendakariak Carlos Hirugarrena noblearen gurutzearekin saritutako 9 lagunen ahalegina alde batetik, iraunkortasuna bestetik, baita ekintzailetza eta hobetzea nabarmendu ditu. Udalak, Iruñako udalak, haurrak zaintzeko zerbitzuan izena emateko epea ireki du gaurtik hasita maiatzaren 25 arte. Helburua udako oporretan familia eta lana bateragarri egitea da. Aterpe premia larrian dauden familien eskura, 110 etxe bizitza jartzen dituen Iruñako udalaren etxe bizitza bulegoak egoitza berria estreinatu du. Deskalzos kaleko 47-53an, hain zuzen ere. Nafarroako artxibategi nagusiak Jose Lainez eta Kontxa Martinezen dantzaren funts dokumentala jaso egin du. Funtsak Nafarroako musikaren eta arte eszenikoen artxiboan sartuz egin da. Nafarroako osasun guneak, bihotzekoak edo bularreko anginak jota ospitalizatuta dauden pazienteentzako errehabilitazio unitatea izanen du. 2019 urtean indarrean sartuko den zerbitzu berriak urtean 450 paziente hartuko dituela aurre ikusten da. Amaia Roguatzen Tejiendo Redes sareak ehotzen liburuaren aurkezpena eginda Berriozarren. Azkeneko urteetan idazleak Ezkabako gotorlekuan oinarritu ditu bere ikerketa guztiak. Ea zen olako azalak ditugun gaur gure gaurko egunkarietan eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian hau irakurri daiteke. Gaur Pupek Quim Torra Kataluniako lehendakarian bihurtuko du.
Atzo Iruñako erdi maratoia ospatu zen eta azaleko argazkiak udaletxe plazatik pasatzen momentua erakusten du. Izenburua hurrengoa da. Iruñea lasterketan. Guazen diario de notiziasekin. Lerroburu hau nabarmendu dute. Kupen abstentzioak Kim Torra presidenten bihurtzeko investidurari argi berdea ematen dio. Bekaldean azaleko irudian Nagore Lafageren ama Asun Casasola agertzen da. Atzo egindako gaztearen omenezko ekitaldian. Titular hau irakurri daiteke ondoan. Justiziaren aldeko aldarria Nagore Lafageren omenaldian. Gara egunkariarekin jarraituko dugu. Lerroburu nagusian gure esku dago ekimenaren bozeramailea den Angel Oiarbideren hitzak ipini dituzte. Parlamentuak une garrantzitsu bat mugitu behar baldin badu, elkarrekin egin behar dugu. Beherago, atzoa noetan izandako Erreala eta Atletiken arteko futbol partidua ikusi daiteke. Azpian halaxe dio titularrak. Derbi magikoa anoetan. Euskal komunikabideekin amaituko dugu eta berri egunkaririk ez dagoenez gaur, astelehenean, Euskal Herria Irratiko webgunea ikusiko dugu. Goian ezkerrean, jaietan ere libreak eta beldurrik gabe kanpaina martxan izanen da ekainetik aurrera. Eskuinean, Gatibu Tafainan ariko da ostiralean. Beherago ezkerrean, Nagore Lafageren hilketaz 10 urte beteko direnean, omenaldia egin diote jaioterrian. Irunen alegia. Ondoren jarraituko dugu eskuineko beste berri batekin, ohorezko 16 euskaltzain berri izendatu ditu euskaltzaindiak. Eta bukatzeko ezkerrean, martxan da EH Bilduren prozesua hauteskunde zerrendak osatzeko. Ikusi dezagun orain gaurko agenda. Gaur eta maiatzaren 19 arte, Jus Larrotza Zibiboxean, Txalaroa 18, Txalaroa Txalaparta jaialdiaren barne antolatutako erakusketa ikusgai egongo da, sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 29 arte, Nafarroako Parlamentuan, beste erakusketa batez disfrutatzeko aukera ere izango da. Lur azpitik lur azaleratuz izenburuarekin, sarrera librea da eta Ezkabako presondegiaren ingurukoa da. Gaur eta ekainaren 15 arte, Planetarioan, Ezkabako presondegiari buruzko beste erakusketa bat eskainiko da. Ezkaba 1988-2018. Aurten urte hurrena baita, emandako iesaldi erraldoi horren urte hurrena, maiatzaren 22an beteko da. Sarrera librea da, kasu honetan ere. Gaur eta maiatzaren 31 arte, Nafarroako artxibategi nagusian, 125 urte gamazadatik izenburua duen erakusketa ere ikusteko aukera izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 6etan Mendillorriko Zibiboxean timelapse egiteko tailer bat 12 eta 30 arteko adina dutenentzat. Sarrerak 10 euro balio du. Gaur ordu berean baita Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6etan beste tailer bat adin berberentzat 12 eta 30 arteko urteak dituztenentzat grafitia eta hormarako pintura egiten ikasteko. Sarrerak 10 euro balio du. Ostarteak zabalduko dira egunean zehar, ipar haizean nagusi zierto bolada gogorrekin, temperatura maximak gutxi igoko dira. Asteartean ostarteak baliteke lehen ordutan euri txiki egitea. Ipar haizea ziertzo bolada gogorrekin, temperatura maximak gutxi igoko dira. Magazinarekin aurrera egingo dugu.
Iruñerriko berriak birpasatuko ditugu eta Beriainekin hasiko gara. Beriaingo udalak zerbitzu anitzetarako norbait kontratatzeko zerrenda bat osatzeko edo betetzeko deialdia egin du. Eskaerak maiatzaren 15 arte bidali ahalko dira eta oinarri guztiak udalaren webgunean aurkitu daitezke. 5 egun geroago, epe horretatik 5 egun geroago, maiatzaren 20an, Zakatin bueltatuko da Beriainera. Ezagutzen ez dutenentzat dirurik gabeko merkatu bat da. Ez da inolako trukaketarik egin behar. Erabiltzen ez diren gauzak han dohainik utzi daitezke eta era berean behar direnak dohainik hartu. Gauzak eraman nahi dutenek, 20an egoteko aukerarik ez baldin badute, 16, 17 eta 18an herriko polikiroldegian utzi ditzazkete gauza horiek. Ordutegia kontsultatzeko udalaren webgunera jo. Beriaingo albisteak alde batera utziko ditugu orain eta Barainainera pasako gara. Maiatzaren 18 arte, Luis Morondo musika eskolan aurre matrikula gauzatzeko aukera izango da. Ikastetxean bertan egin beharko da aurre matrikula hori eta Barainainen erroldatuta daudenek lehentasuna izango dute. Aurtengo ikasturtean, gainera, berrikuntza bat izan da. Konkretuki, helduen musika elkartearen fanfarrearen sorkuntza izan da. Eskolan instrumentua praktikatzen duten guztiei zuzenduta dagoena. Maiatzaren 16an, arratsaldeko 6etan Barainengo liburutegian, haurrentzako ipuin saioa izango da. Peio Añorgak eskainiko du 4 urtetatik gorako umeentzat, eta euskeraz izango da. Bestalde, Barainainekin jarraituz, ekainaren 1ean arratsaldeko 7etan, Barainengo auditorioan, musikarekin solastuz izenburua duen musikalaz disfrutatzeko aukera izango da. Proiektu de musika edo musika proiektua izeneko ekimenean parte hartutako herriko lehenengo batxilergoko ikasleriak antolatutako ikuskizuna da. Uztailaren 16tik abuztuaren 24era arte, udako hiri tailerrak egingo dira Barainainen. Izaki fantastikoak eta lilugarriak izenburupean izango da, eta 3 eta 12 adin tarteko umeentzat zuzenduta dago, edo daude hobesan da. Gazteleraz eta euskaraz eskainiko dira eta izen ematepea irekita dago. Inskribatzeko 012 telefonora deitu beharko da. Antsoainekin jarraituko dugu. Antsoaingo udalak Iruñerriko beste udalekin batera drogamenpekotasunari buruzko proiektuaren irudia diseinatzeko edo aukeratzeko kartel lehiaketa bat jarri du abian. Lanak aurkezteko epea ekainaren 18an irekiko da eta 30era arte aukera izango da lan horiek igortzeko. 2018ko lurraren kontribuzioaren lehendabiziko 6 hilekoaren ordeinagiriak titularren bizilekuetara bidali egin dira dagoeneko eta helbideratu gabekoak ordaintzeko ekainaren 5 arte izango da aukera. Iruñarekin amaituko dugu. Aterpe premia larrian dauden familiei 110 etxebizitza eskaintzen dituen udalaren etxebizitza bulegoak egoitza berria estreinatu du. Berria Deskaltzos kaleko 47-53an kokatzen da. Ekonomia soziala bultzatzeko, lanpostu berriak sortzeko, berdintasuna bermatzeko eta ingurumena zaintzeko helburuekin, Iruñako udalak kontratazio publikoaren eredua aldatuko du. Bestalde, Iruñarekin jarraituz, datorren ikasturtean, Hello Bustintxuri eta Donibane Haur-Eskolek alde batetik, eta Doña Mayor eta Gartzia Galdeano ikastetxe publikoek bestetik, eskola baratze ekologikoak programan hartuko dute parte. Udalak, Iruñako udalak, udan haurrak zaintzeko eskaintzen duen zerbitzuan izen emateko epea ireki du gaur, maiatzaren 25 arte. Udalak ere, hiri egituran sortu daitezkeen arazoak mugikorrerako aplikazio baten bitartez ezagutuko ditu.
Honi esker, instituzioak mugikortasuna hobetzen jarraituko du. Dena den, zerbitzu honek ez du ez 010 telefono zenbakira egin daitezkeen abisuak edota udalean aurkeztu daitezkeen instantziak ordezkatuko. Aukera hauek existitzen jarraituko baitute. Pasa den larunbatean nazioarteko bidezko merkataritzaren eguna izan zen eta Iruñean ere ospatu egin zen azoka batekin. Hau da horren inguruko erreportaia. Zurgindegi metalikoko soldadorea behar da Beriainen, ez da ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali cberiain@hotmail.com helbidera. Eraikuntzarako peoia behar da Iruñan, lan arriskuen prebentzio ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Bi gelsero ofizial behar dira Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Obrako enkargatua behar da Iruñan, 5 urteko esperientzia eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali selecpersonales@gmail.com helbidera. Iturgina behar da Berrio Suson, goi mailako ikasketak izatea baloratuko da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikulunak bidali personal@balat.com helbidera. Igogailuen mantenimentuen teknikoa behar da Iruñan, igogailuen mantenimentu ziurtagiria izatea eskatzen da, mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali marcobertolini@einenter.com helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, garbitz eta plantxatzen esperientzia izatea baloratuko dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali servicios@gmail.com helbidera. Bi aholkulari komerzial behar dira Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, baina baloratuko dira. Mugagabeko kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ggomez@grupopsn.es helbidera. Garbitzailea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Kirol instalazio mantenimendu lanak egiteko langilea behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, udarako kontratua izanen da. Kurrikuluna bidali mantenimiento@etxabakoiz.com helbidera. Saltzaile gaztea behar da Iruñan, derrigorrezko bigarren hezkuntza izatea eskatzen da, aldi baterako kontratu izanen da. Kurrikulunak praktikas.rrh@wrth.es helbidera. DBH inglesa irakaslea behar da Iruñerrian, ingles filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. DBH euskarako irakaslea behar da Iruñerrian, euskal filologian graduatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua eginen zaio. Kurrikuluna bidali irakaslea 18@gmail.com helbidera. Arakin peoia behar da Iruñan, ez dira ikasketa berezirik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertas@proiseret.es helbidera. Bi sorosle behar dira Iruñerrian, sorosle titulua eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak airuretagoiena@eulen.com helbidera. Arakina behar da Iruñan, ez da prestakuntza berezirik eskatzen, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak ikersanchez@elcorteingles.es helbidera. Denbora libreko monitorea behar da Iruñan, haur hezkuntzako edo lehen hezkuntzako magisteritza eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak eduardopamplona@gmail.com helbidera. Erizaina behar da Iruñan, erizaintzan diplomatu egotea eskatzen da, aldi baterako kontratua. Kurrikulunak trabaja con nosotros@soleraasistencial.es helbidera.
Kontabilitatea eramateko teknikaria behar da Iruñan, administrazio eta finantzetako goi maila eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali hr@tetrace.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.